Hezkidetza pertsonen aniztasuna baliozten duen, berdintasunerako hezkuntza bada. Hezkidetza eskola batek bere buruari begiratu beharko dio eta berdintasunezko eta inklusiozko praktika eta sinesmenak bultzatuko ditu. Horrelako eskola bat lortzeko, plan bat behar da. Alboanetik, autodiagnostikorako plana proposatzen dugu. Autodiagnostikorako planak gure ikastetxea ezagutzeko balioko digu. Hezkidetzan ditugun ahuleziak eta indarguneak ezagutzeko, eta gure erabakiak sinesmenetan oinarrituta egon ez daitezen. Autodiagnostikorako prozesuak ikasturte bat iraungo du gutxi gora bera. Eta seinale guztiei adi egon beharko da. Horrek, hezkidetzarako plan hobea sortzen lagunduko digu. Lehenik eta behin, hezkidetzako talde eragile bat sortu beharko da. Talde hori, autodiagnostikorako plana diseinatu eta koordinatzea sarduratuko da. Zuzendaritza gertatzen ari denaren berri izatea garrantzitsua da. Talde eragile hori egiten ari den lanari balioa emateko laguntzeko eta ikusgarritasuna handiagoa emateko. Garrantzitsua da, halaber, ikastetxearekin lotutako ahalik eta pertsona gehienek jakitea autodiagnostikorako plana gauzatzen ari dela eta zergaitik ari den gauzatzen. Irakasleen klaustroak, familiek eta ikasleek inplikatuta egon behar dute, hezkidetza eskola lortzeko helburua partekatua izan dadin. Alboanetik bost bloketan banatu ditugu hezkidetzarekin lotutako alderdiak. Bloke bakoitzak atal desberdinak ditu. Bai, badakigu alderdi asko direla zalantzan jartzeko. Eta bidean, hezkuntza komunitateko kideak batzen badira, asko saberatzagoa izango da. Denbora beharko du, baina bai ikastetxeari eta bai zuei egindako berrikuspen honek aurrera egiteko balioko dizue. Autodiagnostiko plan honen emaitzek hezkidetza plana ekarriko baitute. Neurrira eta zuei esker egindako plana. Eskola eraldatzen duen prozesua denez, eskolatik eta eskolarentzat izango da. Gauzak beste begirada batetik ikusteak, betaurreko moreak jantzita, dena ezberdina izatea eragiten duela behatuko duzue. Eta zuen pentsamendu kritikoak, autodiagnostikoari etengabe analisi berriak erantztea eragingo duela. Abentura eraldatzailea izango da. Egin bat gure ikaskuntza komunitatearekin.